Ekainaren 8an, Durango eta Iruña gizakate bategaz lotuko dugu. Erabakitzeko eskubidearen alde. Zornotxarrak 4. kilometroan egongo gara. Danok Abadiñora. Dendariak ere han egongo gara. Bere bidean doa, goi mendietako burxirripa, kanpo emaliz ibaitu da. Garik ez, jarri gure utzi libre. Euskara be antxe egongo da. Ziregotziak Abadiñon 4. kilometroan egongo gara. Kultura ere Abadiñora. Kultura Abadiñora. Gure esku dago! Libia, neñetika. La cultura también irá. Etxeko handiak han egongo gara. Kirolariak ere Abadiñora. Milaka lagun oinez eskutik oratuta, Jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Baita langabetuak ere. nekazari langile, musikari idazle, erretiratu Besterik